Bueno, amaitzeko, hogeita mazortze garen ariketak ingo dugu. Iru eta mazei garen horri aldeko, hogeita mazortze garen ariketa. Bueno, ongontan ere, sistema bi hauetan, inekuazio, lehenengo maileko inekuazioak agertzen dira bakarrik. Hasiko gara lehenengoarekin, 8x gehi 7 txikinago 16 ken x. Bueno, kasutan batziko dugu x abakant. Hau da, x-ak ezkerralderuntz, berdin dio eskumaruntz juten badira be, eh? Txikinago 16 ken 7. Hau da, 9x txikinago 9 eta zati 9 eginez, ez dago inolako arazorik 9 positibo dalako. Beraz gatzen da x txikinago 1. Vale? Orduan, horren soluzioa da bat hemen eta txikinagoak hauetanak. Bata ez da sartzen, beraz puntu zuria. Bigarrena da minus 3x gehi 5 txikinago 2x. Bueno, prozesu bardina. Minus 3x ken 2x txikinago 5, oda minus 5x txikinago 5. Eta orain, zati minus 5 egin behar dugu dana. Negatiboa denez, desberdintza ikurra aldatu behar dugu. Zati minus 5, zati minus 5, eta honeri, buelta emoten. Bale? Horren da, perkatu. Minus 5 ekiz zati minus 5, handiago, 5 zati minus 5. Vale? Horren geratzen da, x handiago minus bat. Hau, honen azpian ipiniko dugu, minus bat eskerralderuntz dago bat baino, handiagoak eskumaruntz, minus bat ez da sartzen, eta duan, zein da soluzioa? Ba, minus batetik batera, zati hau, minus bata ez denez sartzen parentesia, eta bata ere ez denez sartzen parentesia bebai.